Xaloa Telebista, zure eskura. Emakume zuzenak, okerrak irtenak, moja txintxoak eta zerrama irtenak. Itxusiak politak, atletak errenak, Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Jakingo duzen bezala, martxoan 8 emakumeen nazioarteko eguna da, eta aurten Euskal Herriko mugimendu feministak deitu du greba, emakumeendako greba. Izanen dira hainbat mobilizazio eskualdean, eskualdeka herri bakoitzak eginen du bere mobilizazioa goizaz, eta gero atxaldean denak elkartuko gara atxaldeko 7 Elizondoko plazan. Langileak alferrak, lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak, klaseko lehenak. alde desegokiak, handretxit gorrenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Iaz igual, etzen hainbeste espero edo izan zen hola pixket sorpresa, ez? Holako erantzun potentia, holako erantzun indartsue emakumeen aldetik sortzia. Eta urtengo, bueno, pues espero duguna da pixket berdin mantentzia edo bueno, protesta horietan pixka sakontzia. Ama onak atxarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte mozkortzen honenak. Ta umeen merienda usaina dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Greba deitzen du Euskal Herriko mugimendu feministak, baina greba nazioartekoa ere bada, adibidez Espainiar estatuan ere greba deitua da, eta deitzen ditu grebara emakumeak. Emakumeak asterisko batekin patzen du, adierazteko sistema heteropatriarkalak zapaltzen dituen emakume edo sujetu oro. Orduan gara emakumeok, boierak eta transak nolabait ere sisteman zapalduenak gaudenak. Horiek deitzen ditu grebara. Lotxatiak ausartak, argalak izenak, iletsuak soil-soilak, marimutienak, katemeak gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Grebaren 5 ardatzak dira pensionisten greba, ikasle eta lan greba, zaintza greba eta kontsumo greba. Lan eta ikasle greba da emakumeak ditugun lanak direlako prekarizatuenak, lan prekarizatuenak. Soldatak baxuagoak eukitzen ditugu lan berdin ekiteagatik, baina baita ere guk feminizatuak diren lan horiek okerrago pagatuak daude. Gero, bertzalde pensionisten greba da, emakume pensionistak, gizonezko pensionistak, baino gutiago ordainduak daudelako, beraiek bizitzan zehar egin dituzten lanak ez direlako kotizatuak izan alde batetik, eta egin dituzten lan horiek kotizazio baxuagoa zutelakoz. Gero kontsumo greba ere bada, pixkat protesta egiteko daukagun kontsumo ereduari, sistema kapitalista honek geroz eta kontsumoa geroz eta basatiago bilakatzen du, eta bizitzak eta bizitzen zaintzak ez ditu aintzakotzat hartzen, eta orduan horren aurka ere protesta egiteko. Zaintzaren gatazkari zentralidadia eman nahi zaio aurten. Nolabait, zaintzaz arduratzen garelako gehien bat emakumeak,
bai gure txikien eta xarren zaintzaz, eta gainera behartu egiten zaigu lan horiek hartzera. Ez palin baditugu hartzen, gutaz gaizki erraka ibiltzen direlako, edo ez gaudelako ongi ikusiek, ez palin batugu egiten. Eta baita ere, lan munduen sartzen garelaik, zaintzarekin lotuak dauden lanak emakumeek egiten ditugulako. Eta ez daudelako uste dugun bezain baloratuek. Gainera ere aipatzekoa hemen bada, interna bezala etxetan lan egiten dutenak migranteak izaten direla, emakume migranteak, eta haiek badituzte lan baldintza kaskarrenetakoak. Eta hori azaleratu nahi dugu aurten. Lehen munduko emeak kapitalistenak, luru saia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak, beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Gure eskubideak ez dituzte errex zalantzan batzen, baino gero egunerokoan antzeko segitzen dugu. Zenbat etxetan emakumeak gara sukaldatzen dugunak, arropa garbitzea arduratzen garenak, haurrak eskolara eramatez arduratzen garenak. Ardurak etxean aize gehiago hartzen ditugu emakumeok gizonak baino. Eta gero etxetik kanpore lan egiten dugu gehienetan. Egiten dugun horietan, orduan, lan bikoitza bizkar gainean patuz. Markesaren alabak neskame gizenak, printzesak ta sorginak, ogroak zirenak, Maritxua Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak, Maritxua Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Martxoan 8 gure asmoa da mundua gelditzea. Horregatik gure eskualdean herri desberdinetan inen dire goizeko mobilizazioak, eta denek, bai Beran, Lesakan, Donezteben, oraindik Zalantza eta Elizondon, inen da eguerdiko 12etan emakate bat. Tarte hortan izanen da zaintza komunitaria, orduan aurrak mobilizazioetatik ateratzea da helburua, emakumeen kate bat izatea. Orduan Elizondo kasuan, 12etan elkartuko gara plazan emakate hori egiteko, eta egonen dira gizonezko batzuk aurrak zaintzen behar izanez geroz. Gero izanen da Elizondon ere, bazkari autogestionatua plazan, eta atxaldeko ondotik inen dugu girotu, musika pixket, dantzak, ikusiko dugu pixkete nola girotu, nola ongi pastu, eta gero atxaldeko bortzetan etorriko da eskualde osotik jendia, eta inen dugu tribal feminista bat manifestazioan aitzinetik. Aurten manifestazio izanen da 7etan Elizondon, iaz izan zen Lesakan, eta aurten erabaki dugu Elizondora kartzea, pixket mugitzeko, ez beti leku berdinetan iteko, eta 7etako dago deitue. Eta listo, goizian zehar ere ez dut erran, Elizondon izanen dela 10etan geldituko gara, eta gero atxaldeko manifestazioan eramanen dugu pankarta, bertan inen dugu. Gainera, eukiko dugu zaintzaren itzeberga, egin dugu olako montaje bat, eta bertan ikusten halko da, beraz, Zurbildu plazara, goizeko 10etan bertan bilduko gara, eta parte hartu eguneko ekintzetan. Rebindikatzeko modu desberdinak badaude, eta argi dago haserria eta aldatu nahi adierazi behar dugula. Baina hori ere ongi pastuz egin dezakegu, eta hala inen dugu, girotu egoinde herria.
Kontsumo greba denez, asmoa da komertzio guztiak etxeek egotea. Bertanek adibidez, ikusten zuen soberasko izan zela, eta orduen eskatzen duena da eguerdiko mobilizazio eta atxaldeko mobilizazio tenoretan dendak eta ostatuek eta jatetxeak eta etxeek egotea. Orduan, goizeko 12:15 estia, eta ordu batak bitartio etxe egotea eskatzen da, eta gero arratsaldean 7:15 8 bitarte. Badago jendea igual greba ezin duena egin, eta beti ere grebarekin bat egiten balin badu, patzen aldire besoko moriak, norberak iten altuenak, edo txapak, nik hemen daukadan txapa hauetako bat, adibidez zintzan salgai badire. Gero ere mandarrak leiotik edo balkonetik zintzilikatzea eskatzen da, ikusteko ere protesta egiten dugula, ez? Etxeko lanak utziko dugula egun hortan, edo saiatuko garela bederen uztia. Hoxek. Gizonezkoi eskatzen zaiena da, beraiek ados balin badaude gure eskakizunekin eta borroka honekin, egun hortan ahalbidetzea emakumeak greba egin ahal izatea. Hortako, zaintzaz beraiek arduratzea egun hortan eta bidenabarrastia praktikatzen urte osoko, eta etxeko lanez ere arduratzea. Lantokietan ere, gizonezkoak egonez gero, beraiek hartu dezakete, bete dezakete emakumeek egiten duten utxunea, utziko duten utxunea. Pentsatu edugu olako bideomontaje txiki bat itea, baztango emakumeekin, greba eginen duten edo greba babesten duten emakumeekin. Hortako, eskatzen ari gara argazki bat bidaltzea, olako papertxo batekin, hau inedago ordenagailuz, baino, WhatsAppez igortzen ari gara, baino izaten alda ere eskuz idatzetan nik ere planto, argazki bat atra eta telefonora bidali, horpatzen duen telefonora bidali. Animatzen ditut emakume guztiak greba itera, ikus dezatela emakumei gabe mundua gelditzen dela, eta guk egiten ditugun lanak zinbertzeko garrantzia dutela gizarte honek funtzionatzeko. Hoixe, animatu greba itera. Nazkatzen naiz, noiz izango zara ama galdetzean. Lotsatzen naiz egunero, baskulara igotzean, onartua izateko, bihankak depilatzean, makurtzen naiz nere txeko, gizona zerbitzatzean, mintzen naiz emakume bat, bortxatu edo erailtzean, arrotzen naiz zuek denak, horren gertu sentitzean. Askatzen naiz nahi dudana, jende aurrean kantatzean, mundua ez alda gelditzen, emakumeok gelditzean, mundua ez alda gelditzen, emakumeok gelditzean. Txina? Bale. Zerki, bizkorrean, gaur
martxoaren 8ko grebari buruz solastuko gara. Erne, greba, historikoki langileriaren borroka tresna izan da. Zertarako? Beren eskubideak lortzeko. 8 orduko lanaldia lortu dutenek, ordaindutako oporrak lortu dutenek, gosarirako ordua ere bai lortu dutenek. Guzti hauek, bertzain bat gauza bezala, greben bidez lortu dira. Zerbaitetako balio du martxoan 8ko grebak? Ta nolako greba izein de? Aurtengo martxoaren 8ko greba, 5 ardatzetan kokatu dugu. Pentsionisten greba, lan greba, ikasleen greba, zaintza greba eta kontsumo greba. Lan eta ikasle greba, lan munduan emakumeak esplotatuak gaudelakoz. Gutiago kobratzen dugu, lan prekariagoak ditugu eta aldi baterako lanak gehiagotan egiten ditugu. Lanak orduan eta feminizatuagoak egon, ordun eta baldintzak kaskarragoak ditugu. Zaintza greba da, sistema heteropatriarkal honetan, emakumeoi zaintzera behartzen gaituztelakoz. Zaintza gauzona da doike? Bai, dudik ez. Maite duzun hori zaintzia ongi dago, baina emakumeoi zaintzera behartu egiten zaigu. Zaintzera behartu egiten zaigu gizonezkoi baina gehiago, eta gainera musutruk, maitasunaren trukian. Silvia Federicik ederki erten du. Nola esplotatzen da persona bat kapitalismoan? Lansariaren truke. Ta nola esplotatzen da personari lansaririk ez badiozu ematen? Maitasunarekin. Eta kontsumo greba da, sistema kapitalista honen kontra egiteko. Sistema kapitalistak langile gisa emakumeei esplotatzen gaitu. Eta gainera, zaintzera behartzen gaitu etxean. Sistema kapitalista zikin hau. Eta gizonek zer egin behar dugu greba feministan? Ongi egongo litzateke, egun hortan, guk egunero zaintzen ditugun horiek zuek zaintzia. Eta bidenabar, urte osoko praktikatzen hastea. Eta guk, emakumeok, urte osoan zehar egiten ditugun etxeko lanak zuek egitea. Horrela, guk greba egin ahal izateko. Baina guk mobilizazioetan ere parte hartu nahi dugu. Ziurtatu, manifak eta mobilizazioak mistoak direla. Eta ez badira mistoak, ez izan petatzuak. Eta mistoak badira, segi alderdi mistora. Gibelat. Eta isilik egon. Ez hartu manifaren ardura. Eta ez hasi aginduak ematen. Ez hartu pankarta. Ez hitz egin megafonotik. Isilik. Erran nahi dudana da, manifestazio hauetan, zuek ez zaretela sujetu politikoa. Zuek sujetu zapaltzaia zarete. Planto. Aliatuak bazarete? Ederki ulertuko duzue. Ez dakit ezote duen iduri gizonen kontrako greba. Ez da gizonen kontra. Greba hau, sistema heteropatriarkalaren kontra da. Lan baldintzekin zapaltzen gaituena eta zaintzera behartzen gaituena. Eta emakumeok karrikan barna, beldurri gabe, joateko eskubide urratuarekin akitzeko. Konforme, eta bastanen zer? Maztekin nekazarien kontu zerbait ere erran beharko dugu, ez? Bai doike, landa eremuak elikatzen du hiria, eta gero ez du hartzen merezi duen ordainsaria. Martxoak 8ko greba, zapalketa guztien kontrako greba izanen da. Ara, to? Eta hizkuntza zapalketa ere bai? Doike, ezin dugu zapalketa batekin akitu, bertze zapalketa bat egite. Angela Davisek ederki erraten du. Iraultzak, klasean, generoan, arrazan, sexualitatean, edo trebetasunean oinarritutako arau prozesuak gainditzen ditu. Eta horregatik, beti izanen da iraultza etorkizunean.